Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea. Kaixo eta ongi etorriak ur eta lur saio honetara, gaurko lehenbiziko atalean Baztango udalera joanen gara eta bertan Joseba Otondo alkateak azalduko digu nola otsailaren erdialdean Arras Baztan fundaziotik 19 baztandar joan ziren Frantziako eskualde batera, Val-de-Drôme eskualdera, eta bertan hurbiletik ezagutu zuten bertako landa garapena, ze estrategia duten horretarako, eta beraiek nola ez asko ikasi zuten, eta Josebak egingo diguna da lehenbiziko atal honetan orokorki balorazio bat plan estrategiko horren inguruan. Bigarren atalean izanen dugu gurekin alde batetik Jesus Mari Lasarte, Intiako esneko ardien teknikaria, eta bestetik ere Maite Lasarte, Aslanako Nafarroko Latxa Elkarteko arduradun eta teknikaria, eta beraiek latxa ardiaren plan estrategikoaren inguruan solastuko zaizkigu eta salduko digute zertan dabiltzan, eta honekin bukatuta berriz ere salto egingo dugu Joseba Otondorena, eta Joseba Otondo kasu honetan ere Frantziako bisita horren inguruan kontatuko digu pixka bat lurraldeko elikagaiak pixka bat nola antolatu da zituzten eta beraien helburuak edo egitasmoak nondik norakoak ziren. Saioaren hasieran esan dugun bezala, lehenbiziko atal hau, Baztango udalean hasiko dugu, nire alboan Joseba Otondo dut, eta Arras Baztan fundaziotik, lagun kuadrilla bat, Frantzia aldera joan zineten Joseba, eta pixka bat hango eskualde batean, hango landa garapena nola zen, beste zenbait gauzen artean ikusi zenuten, eta ezagit zer nolako esperientzia izan duzen, konkretu ezagit zenbat lagun joan zineten, otsail erdialdean, ez? Bai, zuk erran bezala Frantziarat abiatu ginen, Val-de-Drôme izeneko eskualde baterat. Eskualde hortan 3 bailara daude, eta 3 baiarek egitura administratibo bakar bat osatzen dute, Val-de-Drôme komunen komuna delakoa. Eta aspaldiko urtetan badute lurralde garapen proiektu bat, Biovale izenekoa, lurralde marka bat eta Biovale, eta bertako indarrak norabide batean aktibatu nahi ditu. Norabide hori da landa garapen iraunkorrarena. Eta beren inguruak biziarrazen dituzte, bertan lan eginez, bertan biziz, eta horien arabera helburu batzuk finkatu dituzte, eta helburu horiei buruz bertako eragile txipiak denak elkarrekin lanean nahi dire. 20 urte dituzte bide hortan, Biovale markarekin, baina 40 urte nola baitere printzipio beretsuekin lanean. Eta hori ezagutu nahi ginuen. Zeren Europa osoan landaremua gainbera aldu da, Danimarkan landaremua ustutzen nahi de, jendea pilatzen nahi de Kopenhague eta Arusen, Suedian Malmon pilatzen ari da jendea, Espainiar estatu guzia ustutzen ari da, Frantzian ere arazo handia dituzte landaremua bizirik ontzeko, Euskal Herria ere bai, Euskal Herriko landaremua ustutzen ari da, eta orduan gaurko eguneko sistema ekonomiko untan, globalizazio kapitalista untan, landaremuak bizirik atxekitzea zaila da. Frantziako inguru hortan baute esperientzia interesgarri bat, eta horren ezagutzerat ganginen jakinta arron zaila dela egitura ekonomiko unekin, lurralde antolaketa unekin, eta gauzak ikusteko dauden modu hauekin landaremuak bizirik iraunarraztea. Orduan hori da beraiek aintzinduak doazi gai honetan, zuentzat aproposa, irten aldi hori, ikusteko pixoa beraiek ze pausuak eman dituzten, eta azkenean zerkin geratu zineten bat ikusita beraiek nola funtzionatzen duten, ze izango duzen garrantzitsuna. Bai, gauza honetz ikusi gintuen, nik uste alde batetik interesgarria den, elkarrekin lan egiteko hartu duten erabaki hori, eta hortarako lurralde ikuspegia nola landu duten. Gauzok alferekoak iduri dituzte aldika, baina ikuspegiak garrantzitsuak dire. Zeren lurralde ikuspegitik toki bat
pentsatzerakoan, gauzak haunitz aldatzen diren gauza edo toki hori ulertzeko tendorean. Lurralde ikuspegiak nahi du, toki batean gertatzen diren harreman guziak, jarduera guziak kontuan hartzen dituzula, eta hoien arteko harremanak nola ematen diren eta zergatik ematen diren. Eta horiek ulerturik tokiko dinamika hori indartzen alduzula. Zer gertatzen da? Orai berriki hartio, politika ekonomikoak sektorialak izan direla. Orduen hor badazagon sektore bat, sektore antolatzen da gainetik beiti, Nafarroko gobernutik, Estadoko gobernutik, Europako gobernutik, eta sektorialki zapla, tokiraino ailegatzen da. Eta hola sektore desberdinak. Eta hor ez dira aktibidadeak gurutzetzen, eta hor ez dago komunikaziorik, eta hor ez dago eragile desberdinen arteko lotura eta harremanik. Kasu honetan ikuspegi aldatzen da. Eta orduan da, guk zerriten aldugu gure tokitik, zerriten aldugu guk gaerenetik, eta gure osutasuna kontuan hartuz, eta bertan dauden aktibidadeak jardurak kontuan hartuz. Beraz, lurraldetik zerriten aldugu. Eta hola, hasten dile gauzak ikusten, eta tokian ematen diren harremanak ezagutzen direlaik, hor lanerako aukera bat erekitzen da, eta lurraldearen garapena bertzen moduan plantatzeko aukera irekitzen da. Zeren lurraldetik abiatzen delaik, jendeak nahi du bere lurraldea zaindu, badakielakoz ondotik torko diren hoiek hor bizitzen segituko dutela, eta hor bizitzen segitzeko bi gauza behar direla. Inguru hori zaindu eta inguru hori biziarazi. Eta sensibilidade hortaik, luze ibili daiteke. Zaren jendeak horri buruzko konpromisua agertzen duelaik, Val de Dromen bezala, 20 urte edo 40 urte, badaramazkite bide hortan beti tirikitaraka. Orden batetik, kontzeptuaren aldaketa, lurraldetik behar dela gauza pentsatzen hasi dagoenetik eta egin daitekenetik. Zeren maiz, gelditzen gara kanpora begira, pentsatuz norbait torko dela kanpotik gauzak soluzionatzera. Gobernua edo enpresa handi bat edo ez dagizer bat. Eta egon egitezke hortan, 20 urte, 40 urte, eta beti beire, beti erreguke, beti eskian, eta pasatuko dire 20 urteak, pastuko dire 40 urteak, eta egin gara situazio berberian. Eta bertza aukera da, Val de Dromen itzutena, zer gara, nor gara, zer dugu, eta segaitezen ibiltzen garen nuntaik, eta igatuko gara. Eta gusten da, bidea inez iten dela, eta bidea inez, Eta gero, bertze kontu bat garrantzitsue, inguruan gertatzen denarekin erne ibili behar dela, eta etorkizuna irakurtzen jakin behar dela. Eta etorkizuna irakurtzen jakiteak nahi du, aldaketa handien garai batean gaudela, ziurgabetasunez beteriko aldi batean gaudela, hor gaudela krisi energetiko baten erdian, krisi ekologiko baten erdian, klimatiko baten erdian, krisi ekonomiko baten erdian, eta perspektiba horrekin planteatu behar direla bideragarriak diren gauzak, eta jende guziak kontuan hartuz, justizia sozial ikuspegi minimo batekin, baino jakinta muga fisikoak baditugula. Eta pasatu dela zer nahi gauza nola nahi pasatzeko aldi hori. Eta horrengatik beraiek, beren lurralde garapen estrategia, garapen iraunkorraren ikuspegian planteatu dute. Horrek nahi du, helburu batzuk finkatu zituztela, energia burujabetzari buruz, elikadura burujabetzari buruz, mugikortasunari buruz, horren arabera ezagutza bultzatzeari buruz, ikerkuntza egiteari buruz, guzioi sozializatzeari buruz, jende hortan formatzeari buruz, eta kontuan hartuta enplegua sortzeari buruz. Garbi, utzuzu, Joseba, pixka bat, nola lan egiten duten, da zeintzu diren abia puntuak eta helburuak, zuen kasuan, arras bastanen barruan ere, pausua poliki egiten joan bar dire, bauzue aurre ikusia, lehenbiziko pausuak nondik nora joan? Astire gabiltza, mugarri bat argipen hortan izan zen Frantziarat egin dugun ibilaldi hori, kontuen hartu behar da, arras bastan fundazio eta marka sortzeko kasik 3 urte eman ditugula, alde batetik markaren sortze izan delakoz, lurralde marka, nortasun marka bezala, baina bertzaldetik bastango eragile ekonomikoak antolatu direlakoz tarte hortan, hainbertze elkarte sortuz. Beraz, jende haunitzekin egon behar izan da, eztabaida haunitz bideratu behar izan dire, eta guzi horren emaitza izan da, nolapaitere antolaketa desberdinak sortzea, eta guzi hori eratzea, bateratzea. Fundazio batean, beraz, bastani buruz nik uste izan den momentu eratzaile bat ere bai konstituyentea termino ekonomikoetan. Eta hori eraturik,
argitzea dagokigu. Nik uste norabidea finkatzea eta norabidea finkaturik gure barneko indarrak horri buruz aktibatzea. Jakinta luzerako prozesuak direla, baina norabidea behar dela eta ibil behar dela. Geldik egonez eta zakurren purdiari begira deus ez dagoela. Eskerrik asko, Joseba, ikusi duzen bezala, Joseba Otondo Baztango alkatearekin izan du gara, beraiek gauzak garbi dituzte eta guztion laguntzarekin, azkenean, ametsak errealitate bihurtuko dira. Mila esker da beste bat arte. Erkin nahi zuen arte. Bigarren atal honetan, ardi latxaren inguruan solastuko gara, horretarako nirekin alde batetik Jesus Mari Lasarte dut, Intiako ardi esneko teknikaria, hortan aritzen da bere lanean, eta bestetik Maite Lasarte, Aslana, Nafarroko latxa elkarteko teknikaria eta arduraduna, eta beraiek inork baino beto ezagutzen dute latxa arraza, eta latxa arrazaren egoera, batipat Nafarroan eta Euskal Herri mailan. Halaxe da ez, ardi latxa arraza, aspaldikoa, betikoa, gure lurralde hauetan, eta badakigu pixka bat orain dela urte batzuk, egoera ez zela oso ona behar bada, ardi latxaren inguruan eta artzainen inguruan, eta orduan erabaki zen pixkot zozer egin bartzela ez, eta horretan zabiltzat plan estrategiko baten inguruan, ez? Pixko bat, Jesus Mari, zuka azalduko diguzu zertan zabiltzaten da nola izan duzen asmenta? Esan dezakegun, hor bi puntu oso importante direla, ez? Bat, alde batetik izan duzen Ronkalgo izendapenakin egiten den gaztan, argitzera ze erraza onartu, eta hor argi gelditute latxa izanen dela. Eta gero bestaldetik baita ere izan duzen egoera bat nahiko kaskarra 2013 urten, urte hortan alde batetik enpresa gaztandegi batek utzizun diru ordaindu gabe, eta erkidegoan berriz baita ere asko gelditu ziren, hartzai asko gelditu ziren esneri bildu gabe, eta horren ondorioz Idiazabal izendapenetik hasi zen plan bat garatzen horrei irtenbide bat emateko. Eta orduan hori urte batzuz abiapuntu bezala, hori hartu abiapuntu bezala, eta aliatu zen emaitza batzutara, eta gehien parte zoan bideratue ez aurreneko sektorerei, baizik ere gaztandegi eta komerzializazioari buruz. Eta hori izan duzen 3 urteko lan bat, eta gero ikusi zen Nafarroa momentu hartan beste egoera bat zegoen, eta orduan pixka bat aparte gelditu zen, eta azkenen 2017 urten, otsaileko 2017 urteko otsailean, hasi zen benetan orain hitz egiten egan plan honi buruz. Hori da, 2017an asmenta eman zitzaion, goengo momentuko plan oneri, eta latxaren inguruan solasten ari garen ez, eta plan estrategiko bat egin bar denez, nola ez, Nafarroko latxa elkartea, Aslana, bertako ordezkarin bat izatea, hori ere bultzatzeko ez, eta hor dugu Maite Lasarte, esan bezala lehen teknikaria eta Nafarroko ardi latxaren elkarteko arduraduna, eta halaxe da ez, zuk aski ongi ezautzen duzu ere latxa ardia nolakoa den, eta garrantzitsua da ez, pixka bat bultzada emateko sektoreari, esneko ardien sektore honeri, zuek gero hor sartzen zaretez. Hori da, Nafar Gobernuren proposamen bat izan zen plana hau martxan jartzea, eta guretzat Aslanaren dako, nola ez aukera bat, gure sektoreari bultzada bat emateko. Orain arte ni 17 urte daramat, elkartako 30, eta holako aukerarik ez dugu izan Nafar Gobernukin batera eta sektore guztiarekin batera, sektorek dauzken arazuk eta aztertzeko eta bultzatzeko. Eta guretzat oso aukera garrantzitsua bestela hartzen dugu. Latxa arraza, bertako ardi arraza, lurrari lotua dagoena, eta hartzai ere, azkenan lurreari lotua edo lurraz disfrutatzen mantentzen duena, ez? Bat dator dena, ez?
Hori da, azkenean latxaren sistema, produkzio sistema, zertan oinarritzen da, bertako arraza batean, bertako lurraldera lotuta dagona, bertako hartzaiei, horrek esan nahi du hartzaiek badakitela arrazarekin horrekin lan egiten eta nola egiten den, eta nola ez, produktu beste inonez dagoen produktu batean, nire ustez, 3 hanka horiek beharrezkoa dira, lau esango nituzke. Arraza, lurra, hartzaiak eta azkeneko produktua gazta. Eta orduan 2017an martxan jarri zenuten plan estrategiko hau, bertan zaudeten Nafarroako ordezkari bezala zuebiek, eta erkidegotik ere baduzu beste lagun bat, ez? Bai, horretarako hori bultzatzeko alde batetik gauden Nafarrotik esan bezala Aslanatik eta Intiatik, gu biok, eta gero bestetik erkidegoan dago Pilar Santa Maria Azitik, pixko bat planari koordinatzeko lan egiteko, gabezik eta ikusteko, eta hori martxan jartzeko azken finen. 2017an hasi zineten, eta, pixko bat pausoak ematen joan behar da, eta horretarako bilera asko emar direz, hortan ibilizaretez, orain arte bat. Bai, eta hor izan dugu inon jardunaldi bet garrantzitsue, hasiera hartan maiatzak, 17. maiatzan altsasun, eta hor bildu ginen elkarlanen, gutxura bera 80 persona ezberdin, sektore honi ardiratzaren ingurun ibiltzen garen personak eta baita ere erakundek. Eta orduan hor atera ziren mai inguru batzuk, laneko mai batzuk, eta horren ondorioz gabezi batzuk, zer lanik behartzen, eta gero horren ondorez izan ditugu elkarrizketak ezberdinek, persona ezberdinekin, gaztandegikin, gaztandegikin, hartzaiekin, gazteen formakuntzan hitzen direnakin, hori bultzatzeko. Eta azkenean, nabaritzen da ez, azkenean lehen sektore honetan, konkretuki ardiletxaren inguruan, azkenean Nafarroko gobernu izan du da bultzatzaileetako batez, azkenean dirua behar da gauza pixka bat gauzatzeko, ez da bakarrik aski gogoa, baizik eta laguntza ekonomikoa behar da, eta sumatu duzu pixka batez legaldi honetan, pixka bat lehen sektoreari begira, ikuspegi aldatu dela ez. Hori da, guretzat oso garrantzitsue da, latxaren inguruan akzio ezberdinak martxan jartzea. Hoietako asko izan litezke elkarlana bultzatzea, edo egiten ditugun gauzak edo egiten ditugun rekursokin beste modu batea egitea, gaur egun dauden beharrei egokitzea, baina beste batzuk argi eta garbi dirua behar dute. Dirua ez da dena, baina zenbait gauza aurrera bultzatzeko eta gauz berrik egiten hasteko, bai bultzada bada, eta alde hortatik, martxoaren 14an, plan honen aurkezpena egingo da, Nafar gobernuan, eta hortan Nafar gobernu berak aurkeztuko du, aurtengo aurrekontuetan, ze lineak, hor proposatu ditugun ze lineak aurrera eman behar dituen. Orduan pixo bat asmentan hasi zineten bilera horietatik, azkenean heldu den martxoaren 14an, baina pixo bat beste abia puntu bat hasiko da, ez tarteko beste impulso hartuko zuen, indar hartuko zuen, baina pixo bat gauza gehiago zentratzeko, lehen zen dituzten kezkak eta bete behar horiedanak gehiago finkatu eta indarrak nondik bideratu ez? Bai, hori izan du, azkenen denbora honetan egin dena da elkarrizketa ezberdinek, pixko bat ikusteko zein dien gabezik, zertan bakoitzek elkar bilerak egin die erkidegoko personakin eta baitaren Nafarrokoakin, eta urduan ikusi ze gabezik dauzkagun, zertan hobetu diteken, eta azken finean hori ez da aski jakitera, baizik ere horrei irtenbide bat ematera. Eta irtenbidea askotan ez da behar izan gauz askotarako, baizik ere bideratu behar da gauz konkretuta da. Eta hortarako alde batetik bultzada bat ematen zaio, diru laguntza konkreto batzukin, eta zer egin nahi den da zer epetan egin nahi den jakinez. Epe horiek pixka finkatuko dire, eta pixka baina aurten, 2019 urtean zehar, baina jango zarete gauzatzen zenbait ekintza horietatik ez? Hori da, guretzat azkenean haurdunaldi luze izan da ere bai, eta gustatuko litzaiguke pixka motzagoa izan, baina egia da gero gauza sortatzen diren moduan ez, eta lan handia egin dugu denon arten, eta bai, oaintxe momentu honetan hortan gaude plana aprobatzekotan, eta bai, lanen beste urrengo pauso hortan hasteko akzio horiek aurrera eramaten hasteko.
Eta garrantzia handia ere, erkidegoarekin aman komunean egin dituzuen lanak, ez? Azken finean eskutik joan zarete, plan estrategiko hau gauzatzeko, eta ongi da, ez? Bai, azkenen ardilatxak daukagu Nafarroan izerkidegoan eta eta baita ere badaukagu Idazabal izendapena Aidena erkidegoan eta Nafarroan eta orduan derrigor denak elkarlanen ari beharra daukagu. Hor baita ere esan beharra dago egoera ez dela berdine baten eta besten eta hori kontutan ere eduki behar da. Eta horren ondorioz planak ere hori kontutan edukitzen da. Osongi, gure partik zoriondu Intiari eta Aslanari egiten ari zareten lanagatik. Aslanari ere bereziki, ardilatxarekin azken 20 urte hauetan lortu duen hobekuntzagatik, genetikoki badakigu lan handia egin dela, eta horrek ekartzen ditu gero ere beste ondorengo emaitzak. Eta ingo duguna da, martxoaren 14an, parlamentuan edo erabakiko direz hildotik jarraitu lanean, eta aurrera goia, hilabete pare bat pasatuta edo, berriz ere elkartu eta ikusi zertan zaudeten lanean. Eskerrik asko biei, eta ongi segi, mila esker. Zuei, eskerrik asko. Pixka bat nekazaritza elikaduraren inguruan zentratuaz, pixka bat Joseba asko ikasi zenuten bertan, eta zer aipatu zuten? Bai, baginuen interesa ezagutzeko beraiek nekazaritza elikadura nola ulertzen duten eta hori nola erabiltzen duten beren lurralde garapen estrategian. Hortarako bertako bi arduradun izan genituen, alde batetik Serge Crie, Val de Drôme eskualdeko lehendakari ordea eta nekazaritza kontuetako arduraduna, eta bertzaletik Vernier, eta hau da berriz Val de Drôme egitura administratibo hortako nekazaritza kontuetako teknikaria. Eta bereiekin mintzatu ginen luzaz. Aipatu zakuten, han ere orai 30-40 urte nekazaritza guziz gainbera heldu zela. Eta guziz desprestigiatua zagoela, alde batean utzia mespretsuzkotzat hartzen zutela. Baina poieki horri buelta eman diotela, kanpotik jende berri bat etorri zelako zinguru hortarat, kontuan hartu behar da inguru handia dela, 58.000 jende bizi dire, 3 eskualde dire, eta hori guzia. Eta kanpotik etorritako jende hauekin basi zen nekazaritzari buruzko begirada aldatzen, zeren nekazariok ere berriok, bertze manejo berri batzuk ekarri zituzten. Orduan ikusi zena zen, gainbera heldu zen nekazaritza modu baten azkena gertatzen naizela, baina bertzaletik, bertzen nekazaritza eredu batek, bertzen nekazaritza manejo batek etorkizuna bazuela. Horren emaitza da adibidez, gaurko gunean, Val de Drômen nekazarien 38% ekologikoan ari dela. Frantziar estatuan ekologikoan nahi dienak 8% dire. Beraz, Frantziar estatu guzian, ekologikoan nahi diren nekazari gehien duen tokia Val de Drôme da. Beren estrategia kolektibo hortan, 2020 urterako nahi zuten, bertako nekazarien 50% ekologikoan nahitzea. Eta nekazalurren 50% ekologikoan izatea. Bistan da, 2020ako seguraski ez dutela datori lortuko, momentuan 128 baita daude, baina hortara gehiatu daitezkela segur da. Bertzaletik, jatetxe kolektiboetan, eskoletako jatetxetan, zarretxetan eta gainerakoetan, beren helburua da 2028 urterako, jatekoen 4/9 bertako izatea eta ekologikoan ere bai. Eta beraz, erronka batzuk dituzte. Zer gertatzen da? Gauza aski azpimarragarri bat. Val de Drôme inguru hortan, nekazaritza elikadurarekin zerikusia duten aktibitateak bertako barne produktu gordinaren zati handiena ekartzen dutela. Barne produktu gordina da PIB, Produktu Interior Bruto, eta hori da ekonomia neurtzeko indikatzaile bat, ez? Zerbitzu eta produktuen sorkuntza eta horien aberastasuna neurtzeko irizpide bat. Eta inguru hortan, gainberan zegoen nekazaritza bati buelta eman, eta gaurko gunean inguru hortan barne produktu gordinean ekarpen handiena egiten duen sektorea da. Karo, egitura oso bat montatu dute horri buruz, eta txipa aldatu dute, manejoak aldatu dire, eta hori guzia. Beraiek erraten dute, eskualde hortan, Val de Drôme eskualdean, Frantzian ematen diren hazkuntza eta laborantza modu guziak ematen aldirela.
bere baldintza bioklimatikoengatik, ez? Eta beraz, alde hortaik aberastasun desientekoa dute. Beraien enfokea zein da? Beraien enfokea ez da nekazaritza sektore bezala ulertuta. Beraien enfokea da nekazaritza elikadura. Eta nola produzitzen denetik, platererat, ailegatzen den modurat, hoi dena lantzen dute. Sistema bezala. Tokiko elikadura sistema bezala. Eta nik uste hoi gauza importantea den. Zeren gaurko egunean nekazaritza ulertzen da sektore bezala, eta nekazaritza antolatua dago kanporat lehen gaiak, produktuak eramateko merkatuan saltzeko. Eta beraiena da bertze modu bat, beraiena da nekazaritza elikadura da, elikadura nekazaritza da. Eta hoi sistema bada, eta hoi behar dugu tokitik antolatu. Eta momentu hortan ez doa inbertze garrantziarik zenbat produzitzen den, baizik eta zenbat enplegu sortzen den. Zen gaurko gunean denek badakiguna, importanteena zer da? Produzitu ez, zenbat eta gehiago produzitu orduan eta hobe. Beraiendako ez, beraiendako da zenbat eta lanpostu gehiago sortu beren tokian orduan eta hobe. Eta orduan horrek badakarrena da, igual etxalde bakotxaren produkzio ahalmena mugatu behar dela, jende gehiago produzitzen eduki alizateko. Baina tokiko eskalarak hartzen delaik eta tokiko elikadura sistema bezala antolatzen delaik, ez da bakarrik produkzioa eta enplegua. Horrekin batean da, ze inguruaren ze gestion egiten den, lurraldearen zer antolaketa gertatzen den, ze ekarpen egiten den orokorrean, orduan hartzen du aixe garrantzi handiagokoa. Ez baita bakarrik produkzio kantitateetarat mugatzen, baizik eta lurraldean osotasunean duen inpaktua. Eta horrek ireketzen du lan egiteko modu ikaragarriko bat. Eta hortarako, sortuak dituzte pol bio edo bio ingurune bat, hortik nekazaritzari buruzko inbertsio proiektu bultzatzeko, badute Agrikop izeneko akopio biltegiratze zentro bat, nekazari txikien produkzioak bildurik, gero sukalde handietarat banatu alizateko, eta gisa guzietako egiturak sortu dituztenak, ez egun batetik bertzerat. Baizik eta 20-40 urtez, baina da, txipitxapa aldiro bide berean ibiliz. Bastan ere, bastango zaporeak hor badituzu ere, alde hortatik, ikuspegi zabala bada, bide honetik doa, eta, uste duzu, zuek ere iritsiko zaretela, ez, denborarekin, datu itara, ez? Ez dakit ez dago hainbertze gure eskuetan, nire eskuan, nik uste dut nekazaritza beharrezkoa dela, elikadura delakoz, jendeak jaten duguna gara, eta jateko ikasurik egiten ez den herri batek, ez dio bere buruari kasurik egiten. Eta jatekoari buruz begiratzen hasten den herri batek, seguraski etorkizun luzea izanen du. Baina noño hortan hasten ari gara. Orai berean, eskoletako jangelekin lanketa bat hasi dugu, Intiarekin batean, egun hauetan Nani More izan dugu, Kataluniako aditu bat, espezialista bat, eskoletako jangela ekologikoetan eta jangela kolektiboetan ari dena. Modu berean Euskal Herriko Unibertsitatearekin eta Artzainekin ere lan bat hasi dugu, Arantzai Zientzia Elkartearekin batean, artzaintzaren bideragarritasun ekonomikoari buruz eta horren inpakto ambientalari buruz. Hor ari gara ere, esne sektoraren inguruan gogoeta bat bulkatu nahian, bertzaetik hor dago baztango zaporeak ere bai, baserritar produktoren elkartea, baina haunitz dago egiteko hiltegian inbertsioak egin dira, zatik etzagela patu da hiltegian, baina egi borobila da, 1991 baztanen populazio aktiboaren 24% nekazalgoan ari zela, 1.100 nekazarikasik, eta gaurko egunean 228 nekazari bertzeik ez direla, eta gehienak 58 urte baino gehiago dituztela. Eta landa eremuetatik deslokalizatzen alezten lan bakarra nekazaritza da. Gainerako aktibitate guztiak deslokalizatzen aldire. Eta beraz, nekazaritzari gabeko landa eremu bizirik ez da inoiz ere egoten alko. Eta gaurko egunean jatekoak gero eta garrantzia gehiago izanen du. Mundu mailan haidire nekazal lurronak erosten, nekazal lurronak erosten haidire estado handiak edo inbertsio funtsak Bulgarian, Rumanian, Afrikan alde guzietan, eta gaurko egunean botera dutenek badakite ondoko urtetan zein izanen diren aberastasunaren gakoak. Jatekoa, ur edangarria, eta gero baliabide energetiko, oinarrizko batzuk, energetiko eta mineral batzuk. Eta gu espalin bagara erne biltzen, gure jateko sistemari buruz,
bertzek kontrolatuko duten eduten bezala, eta guk janen dugu beraiek jaten utziko dakutena. Songi Joseba, garbi geratu da, beti bezalazuk gauzak azaltzen dituzuenean, da, espero du, jendea ere kontzientzia izatea, zuk esan duzun guzti honetaz, gure partetik uste dugu, bide honetik zoaz dela, txipitxa pasu duzun bezala pausuak ematen, ari zaretela, eta denborarekin emaitzak eta datu latzoiek aldaketa bat izanen da, eta emaitza egokiak izango dire, bertako landa garapena, indartzeko eta ongi gauzatzeko. Eskerrik asko beste behin, da beste bat arte. Ederki, esker mila zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi! Kaiku, ur eta lur saioaren babeslea. Irungo Meaka auzoan Ola sagardotegian famili edo lagun artean giro ezin hobea. Sagardo propio ekoizten dute, zato aurtengo sagardo goxoaz dastatzera. Kalitatezko sagardotegi menuarekin batera eta etxean bezala sentituko zara. Irunen Ola sagardotegia.